Ongi etorriak Zubiarte saiore euskara izanen da saio honetako ardatza, arlo ezberdinetako pertsoneiekin egoteko aukera izanen dugu, elkarrizketa ezberdinak eginen ditugu euskaldunen mundua hobe ezagutzeko. Eta gaurkoan nola ez Navarraldeko kolaboratzaile eta lagunekin egoteko aukera izanen dugu, Beini Agirrerekin izanen gara Navarraldeko kidearekin. Noiz sortu zen euskaltegia eta nola? Bueno, 60. hamarkadako ondarrean eta 70. hasieran Euskal Herri guztian eta baita Nafarroan ere sortu zen ikastolen mugimenduaren babesean neurri batean, helduen euskalduntza alfabetatzen mugimendua eta auzo eta herri guztietan sortu ziren gau eskolak eta jendea lanean aritu ondoren, gero gau eskolare beten zen, euskara berreskuratzera, euskara ikastera, antzinakoen hizkuntza izandakoa hori berreskuratzera esan dudan bezala, eta mugimendu horrek gero eta indarra handiagoa hartzen zuen, eta momentu batean, hori, uste dut, 1972an edo, erabaki zutela Arturo Kanpion euskaltegia, elkarte kultural hau sortzea. Arturo Kanpion euskaltegia sortu zuten, konpainia kalean piso batzuk alokatu zituzten, eta han izan zen Arturo Kanpionen lehenbiziko egoitza. Eta 1978an uste dut, aldatu zuten egoitza Komedia Eskarrikako lokal honetara, eta geroztik hemen gaude. Zenbat ikasle daude zuen euskaltegian aurtengo ikasturtean? Une honetan ez dakit osotara, baina 150 bat ikasle inguru ditugu hemen euskaltegian bertan izena emanda daudenak. Gero baditugu hainbat enpresa eta banku eta horrelako tokietan beste talde batzuk sindikaturen batean ere bai, beste talde batzuk. Gero Esteribarren ere badugu talde desplazatu bat, sakontze talde bat, baditugu horrelako talde inguruan ditugu beste talde batzuk, eta gero gainera institutoetan Nafarroko gobernuak aurrera eramaten duen solaskide programan parte hartzen dugu, eta ahozkoa lantzeko programa bada, teorian, praktikan ez da aski inondik ere, baina, eta programa horretan, ez dakit, uste dut 17 talde ditugula, 25 ikasle, bueno, pues. Ze bilakaera ematen ari du euskaltegiak azken urteetan matrikulazioari dagokio? Pues, esan dizudan bezala garai batean, euskalduntza alfabetatzearen boomura izan zenean, 700 eta 1000 ikasle izatera iritsi zen Kanpion. Orduan eskolak ematen ziren, goizeko 9:00 gaueko 10:00 ordu eta erdiko tartearekin, iaia etengabe, eguerdian bazen tarte txikoa, baina iaia etengabe. Une honetan, gero, ikusi zen nolabait eta egindako beste hizkuntza batzuekin eta egindako ikerketek erakusten zuten hizkuntza benetan ikasteko ordu lektibo kopuru desentea behartzela, nolabait nahiz eta zailtasun batzuk izan eta, lasai xamar defenditzeko. Hori ikusita eta horri, ez dakit, 5 urteko epe bat edo, eman nahi eta planteatu ziren 8 orduko eskolak astean, eta orduan 8 orduko eskola planteatzeakin ikasle kopurua jaitsi egin zen. Nahiz eta ordu kopurua mantendu, ez? Azken urteotan beherakada izan dugu, gero gobernuak egin duen hizkuntz politikak ez digu inondik ere bat ere lagundu, momentu honetan dagoen euskaltegi publikoen eta ekimen sozialekoen arteko lehia ere ez da bat ere zuzena, haien prezioak eta gureak ez dira alderatzeko modukoak, eta hor galtzeko guztia dugu guk, ez? Orduan, azken urteetan beraka, aurten badirudi pitin bat
gora egin duela, ikasle gehiago ditugula, baina, bueno, ez da alde handiegirik ere. Zer helburu dituzu orokorrean? Bueno, guk euskaltegi bezala eta ikastari nolabait ikas eta ari mugimendu bezala, gure helburu nagusia da, ahalik eta euskaldun gehien lortzea, ahalik eta eperik laburrenean. Euskaldun hiztun, ez euskal teorizatzaile ez. Ahalik eta euskaldun hiztun gehien lortzea, ahalik eta eperik laburrenean. Eta aurtengo ikasturteari begira, zein dira helburu zehatzak? Bueno, aurtengo ikasturte honetan, transizio ikasturte batean gaude hemen euskaltegian. Orain arte, zuzendaria Sagrario Aleman izan dugu, orduan, bueno, pues oso personaje ezaguna, euskararen inguruko mugimendu guztietako ekintzaile sutsua, alde guztietan pertsona errespetatua, eta hemen ere bai. Eta hemen ere nolabait, pues bueno, haren babesean denok pues ongi moldatzen ginen, ez? Aurten erretiratu eginda, adin iritsi zedot erretiratu eginda, eta bueno, ez dut esango haren lekua, zeharen lekua, ez dugu guk gutako inork hartuko, ez? Baina bueno, ez dakit pixka bat aldaketa hori, nolabait, aro aldaketa bat da neurri batean, ez? Eta aldaketa hori ahalik eta leunena izan dadin saiatzen ari gara. Horretan sartu beharko ditugu indarrak alde batetik. Eta gero bestetik ez da hainbeste euskaltegiaren helburua nolabait, baina bai, euskalduntze alfabetatzen mugimenduak Nafarroan bizi dugun konjuntura politikoa dela eta pues, momentu honetan, egingarri ikusten dugu nolabaiteko berregituraketa bat, ez? Gure sektorean. Egingarria dela, iruditzen zaigu guri, eta aprobetxatu beharko genukela legealdi hau, amaitu baino lehen, aldaketa hori gauzatzeko. Beraz, hortik joango dira gure ahalegin nagusiak, ez? Alde batetik barneko funtzionamendu hau, bueno, barneko eta inguruko, ez da barnekoa bakarrik, ze Iruñeko euskalgintzaren barnean ere aritzen gara, eta Alde Zaharreko hainbat talderekin, bueno, Alde Zaharreko kolektiboekin ere harremanetan aritzen gara, Alde Zaharreko auzo elkartearen bidez, eta, bueno, ez dakit, jai batzordearen bidez ere bai, eta gero euskalgintzako hainbat mugimendurekin ere bai, orda, bueno, horiekin guztiekin aritzeaz gain, igual, indar berezia sartu beharko ditugu urten, bueno, lortzen, barkatu, nolabait, gobernuarekin edo, nolabaiteko negoziazioak egiten, eta nolabait, lortzen dugun sektorean, nolabait, sektore hau, neurri batean, osagarritasunean oinarritzea, eta ez elkarren arteko lehia, elkarren arteko lehia ez da bat ere zuzena. Tartasun, herri gorri, herri berde, herrikeria, herrikeria, Takito. Bale, ikasiko dugu. Herrista eta herritxo, diminutiboak, bai? Oso herrizale, herrira joatea gustatzen zaizula. Herritar, ertzaina, ertzantza ere jartzea bat zenuten. Ertzaintza, bueno. Herri berri, hau begiratu iztegian. Hau berez, horrela, maiuskulaz, herri bada horita ez da? Bai. Herribera ez dator herritik. Hori da, Ribera, gaztelaniaz, ibaiaren ondoan dagoena. Eta lehen, Maria Roka nola esan dudan, euskeraz aurrean bokal bat agertzen da. Eta horregatik gelditzen da Herribera.
Odan honek ez du balio, Eta Erribera errigora, ez da ere. begiratu iztegian, erribera. Edo atxez beharko luke izan. Begiratu iztegian, bale? Errigora ere berdin. Hau, asmatutakoa da. Orain dela gutxi. Erribera bali bada, errigora. Errigintza, oso ongi. Erriki, begiratu iztegian. Errikia dagoen. Bale, baserri eta goierri. Errikoa. Errikoak ez du balio. Koa txizkiak deklinabide kasua delako. Bai? Herritarra da, bai, errikoa. Bale, herrikoia, bai, herrigaitza? Herrizale, bai, herritasuna baita ere. Herrialde, bai. Herribera, berdin. Berdin daude, Eta herrigora berdin, Herritxo. Herrikotasun begiratu iztegian. Uste dut ez dagoela. Herrigarri, ez. Herrigarri, ez da. Da, ungarri atzizkian normalean aditzekin jartzen da. Ikusgarria, maitagarria, bai, entzungarria, herrimina, bai, oso ongi. Baserri eta beserritar, oso ongi. Hemen berdin, herriko, ez. Herritar, herrialde, herrikoia, herritasuna, herritxo. Herria handi. Hau, azketiboa da. Separatuta idazten da. Baina herritzar bai, herria handia esan nahi du herritzarrak. Bai? Tzar. Atzizkiak handia esan nahi du. Ez alda adjetibo. Ez, zaharra da adjetibo. Honek ez du balio. Baina tzar, atzizkiak esan nahi du handia. Abez, erakutsi zuen erlojua. Abez erloju daukazu. Nork dauka erloju tzarra? Zarra. Zarra ez, erloju tzarra. Marrande. Carlosek du erloju tzarra. Bai? Herri ona eta herri txarra, pues ez, herrialdi. Aldi da denbora. Denbora. Herrialde ez dut inoiz entzun begiratuko dugu iztegia, baina uste dut ez dagoela. Herrikide bai. Bai. Herrimina ere bai. Herriburu. Aian iztegian ez da etorriko, baina buru, atzizkiak adierazten du hor punta edo. Orduan bai, balio du, Herritartasuna oso ongi. Herrigorri? Herri berde? Errusia da. Errusia. Lodosa. Eta herrikeria begiratu iztegia. Uste dut ez dagoela, herrikeria. Ez dago. Matik ez dugu ez. Begiratu hori, iztegiak hortxe dituzue. Zure herrikoitasun. Zer esan nahi du? Baina bordan hau ez da. Ez da, herrikotasun ez. Herriburu, Herrikoi. herrigabe. Bai. Horan dagoena. Bai, herrikoia. Herrikoia. Baina zuik ez dut esan herrikoitasun, orduan ez dugu iratzeko. Ez. Begiratu behar duzue, herri eta Horrela ere bai, begiratu hitz horiek. Horrela hasten direnak, herri eta Herrimin, regresar. Herrimin, nostalgia. Herrimin, karo, min. Herrikoitasun. Herrikoi jarri dagozu? Herrikoitasun. Herrikoi patriotik, herrikoitasun patriotik. Herrikide, konfiderazio. Bai, jarri dugu herrikide. Herrikal. Herrigaba, apatria. Herritartasun, nacionalidad, ciudadanía.
Herritartu, avecindarse, empadronarse, que es lo mismo que herriratu. Herritartu eta herriratu, berdin. Herritasun, nacionalidad, herrixka, aldea, pueblo pequeño, herrizain, alguacil. Eta herrizale, patriota nacionalista, partidario del pueblo. Herrizaletasun, patriotismo. Herrizaletu, aficionarse al pueblo, a la ciudad. Eta hori, atxedi gabia esan du. Entzun behar dugu entzun gai bat, zer ote da maite minduta egotea? Ez didazu erantzun lehen, ja maite minduta zaudetan ala ez, orduan entzun behar duzue, jakin dezazuen zer den maite minduta egotea, Ja ikasten duzuen. Ja ikasten duzuen. Hori da. Txipizka bat, azu hau jartu. Eta erdi tonto dut ematea eguna, hori? Emakume batuik maite minuta dagoela kontatzen ditu, bai? Eta sentitzen duena deskribatzen du. Hori gero zuek egin behar duzu, Izan ere zer ote da maite minuta egotea. Irakurritzazu segidan aurkezten dizkizugun sintomak eta esan hauetako zein aipatzen diren zein entzun gaian. Bale, irakurri galdera. Gero esan behar duzuelako ja egia ala gezurra den. Ero hemen idatzi behar duzu, Ja? Ez, entzuten dugunean, entzun ondoren. Lau, bost. Herriki, existitzen da herriki? Ez. Bat, bi, hiru. Herribera? Ez da ere. Herriberri, bai, hau like da. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, haizu. Horak ere bederatzi. Baino zer? Baino zer? Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi. Eta hemen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, amar. Hauek amar, putreak amar. La putreak. Saria. Bina hartu eta bestek bana. Berehala. Baina zaporea, importantea da zaporea, ez kolorea. Zutik ez dauzenean, izterketan hastea zure gorputzen pentsatze gutxarekin, egiten ditudan plan guztiak zurekin partekatu nahi izatea, hori bai dela maite minute. Zer ote da maitasuna? Zer ote da maite minute egotea? Tximelotek zabelean sentitzea bizitza arrosa kolorez ikusi eta erdi tontotuta ematea eguna, hori ote da? Maitasuna eman eta sentitu duenak badaki zer den. Badaki noiz heltzen den eta noiz alde egiten duen. Maite minute egotea ederra dela dinoenak bizi izan duelako daki. Behin pertsona bat maite minez maitatu zuelako, horregatik daki. Zu begiratzen hauzunean bezala. Badakit maite nauztuta. Zure begietan ikusten dut maitasuna eta nire gorputzak maite minutan nagoela esaten dit. Zugatik edozer egiteko prest nagoela badakit, eta bizitza zugabe ezinezkoa litzatekiela ere badakit. Egun osoa zurekin igarotzea desiatzen dut, gauero zure ondoan lo egitea amesten dut, eta lortzen dudanean sentitzen dudana da maite minute egotea. Bihotza harinago doala sentitzea eskutik irtzen ezonean, izerditan hastea zure gorputzen pentsatze gutxarekin, egiten ditudan plan guztiak zurekin partekatu nahi izatea, hori bai dela maite minute egotea.
edo ez. Baina nik hori sentitzen dut, eta badakit benetakoa dela. Maite zaitut, eta maite minuta nago. Zer ote da maitasuna? Zer ote da maite minuta egotea? Tximelotak zabelean sentitzea bizitza rosa kolorez ikusi eta erdi tontotuta ematea eguna, hori ote da? Maitasuna eman eta sentitu duenak badaki zer den. Badaki noiz heltzen den eta noiz alde egiten duen. Maite minuta egotea ederra dela dinoenak bizi izan duelako daki. Behin pertsona bat maite minez maitatu zuelako, horregatik daki. Zuk begiratzen auzunean bezala. Badakit maite nauzuta. Zure begietan ikusten dut maitasuna eta nire gorputzak maite minuta nagoela esaten dit. Zugatik edozer egiteko prest nagoela badakit. Eta bizitza zu gabe ezinezkoa litzatekeela ere badakit. Egun osoa zurekin igarortzea desiatzen dut, gauero zure ondoan lo egitea amesten dut. Eta lortzen dudanean sentitzen dudana da maite minuta egotea. Bihotza harinago doala sentitzea eskutik heltzen osatean. Izterditan hastea zure gorputzen pentsatze hutsarekin, egiten ditudan plan guztiak zurekin partekatu nahi izatea, hori bai dela maite minuta egotea. Edo ez. Baina nik hori sentitzen dut, eta badakit benetakoa dela. Maite zaitut, eta maite minuta nago. A ber, buruko minez egotea da, maite minuta egotea? Ez. Eta bestearen gatik edo zer egiteko gauza, edo preste egotea? Bai. Eta sabela harinago doala sentitzea? Ez. Bai ala ez? Ez du esan. Ez du esan. Bidea dugu esan duela, ez? Bai, esan duena. Hori da. Eta bizitza kolore arrosaz ikustea? Bai. Ez du esan. Baina hori ez du esan hori dela. Maite mendu. Baizik eta bestea. Ikusi duzu arrosa, bai, no? Bueno, bai, bigo esan du. Zuek esperientziaz dakizue, maite minuta zaudetenean bizitza kolore arrosaz ikusten dela? Bai, eta logela eta dana arrosa. Dena arrosa. Eta tximeletak sabelean sentitzea? Bai. Eta bizitza bikotekiderik gabe ezinezkoa litzatekeela pentsatzea? Baina ez da... Ez da nintzen Bai, esan du. Bai, seigarrena bai. Segarrena bai. Baina borgarrena ez. Eta? Borgarrena ez. Borgarrena ez. Borgarrena? Bizitza kolore arrosa ikustea eta tximeleta. Tximeleta zabelean sentitzea ez. Ez du esan. Ez eta bizitza kolore arrosa ez da ere. Hasieran bai. Hasieran bai esaten du. Bai, esaten du, baina... Maite minuta egoten bazea eta horrez gain gozez, orduan tximeleta zabelean sentituko du. Gozez zaudenean tripaz horriak dituzu. Tximeletak ez, tripaz horriak. Tripaz horriak. Azkena, seigarrena zer? Seigarrena? Bai. Segarrena bai. Bai. Zazpigarrena, egun osoa bikotekidearekin egarotzea desiatzea. Bai, asko gara. 8. Eskutik heltzean izerritan hastea. Bai. Ez du esan? Eguna lotan ematea. Eguna erdi tontotuta ematea. Ez du esan. Ez du esan. Gaur erdi tontotuta gaudegu, baina maite minuta gaudelako, Horregatik jarri duzu... Karo! Amaika, gauero bikotekidearekin ondoan lo egitea amestea. Bai. Eta bihotza harinago doala sentitzea. Bai. Orduan, begira. Primeran, orain hitz egin behar duzue... Bada... Azaltzea zer den hitz bakoitza. Eta zuzenean pasatu gure sentsazioak, hau da, galdera hori erantzutea, gure sentsazioak azaltzera.
noiz eta nola ezagutu genuen elkar, bikotekidea eta biok, nola zuen izena, hau da, lehenengo amodioari buruz. Lehenengo amodioa. Lehendabizikoa. Amabizterekin. Gominola. Eso da platónico, Hori ez da. Ez, errealitatea. Oie, gertatzen zitzaizkidan gauza guztiak agertzen dira. Hori amodio. Hau da zurea, Bai, zenbat zaudete, duen hitz horrek. Baina eskuek atzean. Ezin duzu keinurik egin. Bale? Bale? Beno, azetan da. Oso txarra nahi. Horatzeko itxak. Oso junto. Gero mugitzen da zarete, Bai, momentu hemen. Ja begiratu duzu? Hau borratuko dut. Ez dut begiratu. Kendu, es que... Eskuak venga, zutik jartzaitezke. Zer? Eskuatan. Esan. Edo berdurraz. Eso. Sukarra. Zer daukazu gorputzan? Nola esaten da hori? Ja? Espatu dute? Venga, aldatu zaitezte. Beste bat. Bertxe. Ja? Prez? Zer hartzen duzu? Euskara. Zu ez zaude guztua. Deserosoa. Gaizki sentitzen duzu. Osea, bihotzeko... Amaiera, buketu da. Zu ez zaude atxerina. Atzekabea? Ja, esmatu zuen? Bai, giz. Bitz elkartuta. Aha. Giz. Da. Ez? Hori ez? Aldatu zu doinoa. Nola barruan sentitzen duzuna, barruan? Nola bakanta hori, hasi? Ez que ez nahi zoroitzen orain, baina Imanol egin zuen kanta hau, ez da? Bai, parrakirreena. Kenduan. Ez dut gogoan. Nahi zoroitzen, ez da? Desamodio ez da? Ez da ere. Ez da, desamodio. Sensazioa... Bai, barruan sentitzen duzun gauza. Ez zuen. Gorrotoa. Zerbait falta dena. Bai, zerbait falta zaina. Vazio bat edo. Atxekabea. Hori da. Atxekabea. Atxekabea. Oso ongi. Eta zuek? Ikusi du. Izugarrizko polita, izugarrizko polita.
Hori da. Ja? Hori, el kopon baina euskeraz. Bai, eski oso ondo azaldu dute. Bai, goiko zata. Nola azaldu duzu, a ber, nola azaldu duzu? Emakume hau da, polita, atsegina, gauza guztiak dorea, orduan zer da? Ze ongi. Nola gogoratzen da lehenengo amodioa. Lehenengo amodioa. Nola gogoratzen duzuen? Baina, bakizuen lehenengo amodioa. Baina zurea ez pertsona bat ez pertsona iba. Bai, hori. Zer? Jokatzen duzua haien bezala. Zen poliziak edo alako. Hori da, poliziako talde bat eta bezal bat. Baina hori ez jokoa zela. Baina no. Telebizan ditzen da. Hori ez Hori da plan. Horreitzen baldin pasare. Ez zen amodio bezala baizik eta beti zuzera neska horren nobioa. Eta neska horren da zure nobioa eta horrela praktikatzera. Gauza, baina hori 15 eta neska ere bai gogoratzen da nortzen nobioa horren tekoa zen egin eski igual musu bat takit musu kasto bat hori norrekin ez da beste gauzak egin ez da Zazpi edo zortzi... Baina zen... Hori jolastu. Ez, erdi banatzen ditugu, bestea, Eta, bueno, bai, eta gero jolasteko moduan. Edo igual, pues, Gaula, Zigarren ja, Baina egun hartan, bai. Gaztea ez. Ez, beste. Bai. igual emaztetik. Nahi zorintzen beste. Bueno, Euskan. Bueno, segitzen gara, eskolita segitzen gara, ez dakit amodioa den edo konvenientzia edo. Ez dakit ja. Egun batean, pasatu beste eskolara eta bai, beti nahi genuen bakoitza gure gustoko neskatoakin egotea. Eta, bueno, hola zen, ezke zer zen, Baina, azeden aldian, elkarrekin edo... Patioan, bakoitza bere... osea, klase ondoren, bukatu ondoren... Bai, hori 12 urtekin, adibidez gai berdina, ematen badugu eskolan gai berdina, orduan elkartzen genuen, eta orduan, batzutan gu beste gelara pasatu, eta beste egun batzutan kontrakoa, eta hori zen, eske gure... Eta bazegoen neska bat famatuena edo, neska bat... Politxena, bai? Politxena edo, eta edo ez, denok... Bai, bakoitza bere gustukoena, bai? Ez dakit nor, eta bestea ni Maitekin eseriko naiz, eta... Maite, zen, adibidez, bai. Eta nola bukatu zen memoria, Maiterik, ez?
Bakoitza alde pasatu. Orain ez du jartzen. Valle del Ebro. Baina ikusita daukat. Baina del Ebro baino. Proiektura zaharra. Ez. A ber, nik uste ez dakit niren lehendabiziko amodioa. Irubidea hasi nintzenean ezagutu duen mutil batek berarekin atera nintzen ez dakit 2 hilabete edo gutxi gora. Ni lehendabizikoa ikastore egiten ari nintzen eta berako egiten ari zuen eta hori. Bizidat xantrean. Ah, bai? Bai. Eta nola deitzen da? Nola deitzen da? Bai, baino, bakizu, ja ikasten kartzelera jateko. Hola, bis hori zen. Bai. Mugitu Amodio guztiak platonikoak ziren? Bueno, lortatik atera eta... Amodioak platonikoak? Nik uste dut, ez? Amodioak platonikoak? Bai. Baina hor, han lo egiten ez duenak ez dakit ordaindu zuten, ziurezki zerbait, bai. Eko Eta bestea Ordina? Bigarren hori. Bigarren ordina. Lehenengo zikloa Eta nizuen egiten genuen interra eta jaten ginen bai da, hortik. Nire ezakit non bizi den. Uste batzuk joan zen Barcelona. Barcelonan egon zen bizi. Baina orain bizi da hemen. Bai, bizi da. Tilda, hori da? Askar baina askar. Eta topo egin genuen, mentian topo egin genuenean Aralarre, bestean nahi batekin topo egin nuen egun batean. Beste rei? Petra Matxin kalea. Baina bera zen aezkokoa. Adostegi garraldakoa edo Aitza egitzen diote aezkoa. Bueno, aitza. Agian bere izkienan, bere... Agian bai. Zer, aizkoa eguna ditzen duten aitza. Aitza eguna uste. Garai batean jaten ditzen. Bai. Eta han egin zuen. Dute amodioa ez platonikoa, baino fisikoa. Uste dut. Eta egia esan mutilak beganduago esnatzen direla, baita ere, ezta? Mutilak beganduago esnatzen direla. Bai. Gu ari gara pentsatzen mutil hau gustatzen zait, eta mutil hori ari da ikusten marrazki pilotarekin edo bai, futbolean edo. Bai, gure eskoletan eta hori... Adinaren arabera, bai. Nola zen cuentos de hadas. Eta hori neska. Eta mutikoak, el Capitán Trueno, edo hori, gurea zen, hori... Eta gaurkoan Iruñeko auzo bateko egoitza batera etorri gara, Navarraldekora hain zuzen ere, hementxe dugu kide batekin egoteko aukera, Beini Agirre, Arratsaldeon. Kaixo, Arratsaldeon. Eta mila esker hona etortzagatik egin diguzun gonbiteagatik. Bueno, eskerrik asko zuei etortzagatik eta
gure etxetxo honetara etortzeagatik, eta bueno, prest hemen daukaguna erakusteko ere. Bueno, ikusten dugu hemen atzekaldean daukagun apalategi liburutegi hau, oso polita duzuela. Azaldu guzu nun gauden eta zein den zuen eginkizuna? Bueno, Navarralde fundazio bada gaur egun, sortu zen handala 12 bat urte, pixka bat keskatuta Euskal Herriaz, Nafarroaz hitz egiten zanean oso modu mitologikoan, kulturalean hitz egiten zalako, eta hutsune handi bat zegoen herri honek bere historian sakontzeko, ezta? Hor hutsune handi bat zegoen eta sortu zen Navarralde justu hutsune hori betetzeko. Iruñan sortu zen, nahiz eta gaur egun Euskal Herri osoan dauzkan jarraitzaileak, dauka sustatzaileak, baina hala ere gunea Iruñan dago, Nafarro garaian dago, eta konkretuki Bidankozeko kalean, hemen Arratsapean, hemen daukagu gure etxetxoa, zabalik edonorentzat, eta gure lana pixka bat hau dena ekoiztea da, edatzea. Gure herriaren historia ikertu, aztertu, eta gero edatu eta zabaldu. Eta zabaldu modu klasikoan liburuak, dokumentalak, web orria, pixka bat bide hortatik, eta gero hitzaldiak, lan berarizkoak edo espezifikoak, herrietan, udaletxetan, beti herri honen, eta herri hau esaten dudanean da, Nafarroa, Euskal Herria, gauza bera da guretzat, herri honi dagozkion eta historiari buruzko eta memoria historikoari buruzko gaietan. Pentsatzen dut etzen dutela arrazoiri gabe aukeratu Iruña, ez? Nafarroako erreinuaren hiriburua, egoitza nagusi bezala. Agian alderantziz izan zen, agian Iruña izan dalako historikoki Euskal Herriaren, Nafarroaren gune, sorleku eta bere memoria historikoa mantendu duna, justu hor sortu zen. Prozeso segurasko alderantziz izan da. Ez da lan bat, eginkizun bat bilatu genula eta nun jarri, baizik eta sorrera Nafarroan dago. Euskal Herriaren sorrera Nafarroan dago, beraz, Navarralderen sorrera nahi eta nahi ez ere, Nafarrotik sortu behar zuen. Eta oraindik ere zuek hortxe zaudete, ez da behar dugun eta ezagutza hori guztia edatzeko helburu nagusia zuek duzue? Batez ere gure herriaren historia kontatzerakoan gezur asko esan dizkigutelako, ez da? Eskutatu egin digute gu geu izan gerala estatu bat, erreinua formako estatu bat izan ginen, hori ukatu egin izan du da beti, garai baten Pirineoak ez ziren muga, Nafarroa zegoen iparraldean eta Nafarroa zegoen hegoaldean, eta beti saldu izan digute Nafarroaren patua, Nafarroaren etorkizuna beti egon dela alde batetik erdia Espainiarekin lotuta eta beste erdia Frantziarekin lotuta, ezta. Orduan, plantamentua berez, astakeri bada, nola izan daiteke herri bat, herri bakar bezala identifikatzen gea, eta nola da posible herri horrek bere borondatez onartzea zatiketa, hau da, herriaren erdiak hegoaldera eta Espainiara begira daude eta iparraldea Frantziari begira, ezta. Orduan hor, sakontzen hasten ziranean eta historia ikertzen den zuenean hasieratik gaur daño eta historia etengabe, konturatzen zea hemen herri bat dagoela, berez, nazio bat gera, eta nazio horrek gai izan du da historian zehar, erresuma bat, estatu bat sortzeko, hau da, historia politiko bat daukagu, ez daukagu bakarrik historia kultural bat, ez gera bakarrik etnia, herri edo, sujeto politikoa gera, eta sujeto politiko hori izan du da zatitua eta zatitua
ez inoren borondatez, baizik eta bortizki konkistaren bidez. Eta hutsune handi bat egon da gure historiografian, batetik, kanpotik kontatu izan duten gure historia, baina baita ere gure jendea, gure historialariak, historialari euskaldunak, historialari nafarrak, nolabaiteko hutsune bat erakutsi izan dute beti historiaren jarraipenean. Hau da, mundu guztiak onartzen du Arandiaranek, Eguren eta antropologian oso adituak izan dudan jendea, oso antzinatik euskalduna bazirala hemen. Bazirala hemen, Ebrotik Garonaraino. Eta Kobazuloetan, Aizpetan, bazegoela kultura bat, bazegoela harri neolitikoan, eta bazirala euskaldunak. Eta gero zalantzan jartzen da beti, ia erromatarrak etorri ziren edo ez, euskara mantendu da, eta euskara mantentzea esate zuten erromatarrak edo egon ziralako, edo erromatarren presentzia oso murritza izan zelako, ezta? Orduan, erromatarrak etorri ziren eta hemen ibili balima ziren ere, ez zitzaien asko inporta gure herria, ezta? Eta hor, mosketa bat ematen zen. Eta hortik, historiografi guztia pasatzen zen zuzenan gerra karlistetara. Eta horrela da, eta konprobatu daiteke edozein lekuetan, ezta? Eta Nafarroko erregea ziren errege subsidiario batzuk, errege batzuk ziren hemen, baina ia dekoratiboa ziren, ia florero batzuk ziren. Gero hasten zera pixka bat aztertzen, eta ez. Errege horiek zaukaten gorteak, gorte horrek antolamentu erakundetze bat zaukaten, eta errege horren dominioa herri kohesio baten barruan ez zegoen egina. Orduan hartzen du sentidoa gure historiak, antzinatik gaur egundaino. Zen bestela ezin da ulertu Euskal Herriaren historia, ezin da ulertu kendo egiten barin badezu tarteko zati hori. Kendo egiten barin bada Nafarroa, ezin da ulertu Euskal Herria. Euskal Herria ezin da ulertu Nafarro hori gabe. Ez lehen eta ez orain. Gainera orain badirudi bai nazioaren esanaiak edo eta oihartzunak identitatea erabakitze eskubidea, ez? Geroz eta salto gehiago eman du guzti honek, batez ere Espainia mailara, ez? Katalunian gertatzen ari den guztiarekin. Segurazko munduko eta Europako fenomeno bat izango da, ezta? Zen azken batean herri kontzientzia ez da eten herri hontan. Eta horretan euskerak funtzio erabakigarria izan du. Hau da, Lapurdiko, Xuberako, Baztango, Bilboko eta Tuterako jendeak badaki zerbait daukala amankomunean. Eta amankomunean dagoen identitate ispilu nabarmenena hizkuntza da. Hizkuntza bera daukagu, eremu guzti horretan, eta eremu horretatik kanpo beste hizkuntza bat daude. Orduan, eremu horren barruan hizkuntza bat dagoen neurrian gizarte kohesionatu bat dago, gizarte zibila. Eta gizarte zibila hori mantendu du bere identitateak gaur daino. Gertatzen nahita identitatea desprestigiatu nahi izan du da. Gure identitatea desprestigiatu nahi izan du da. Zeren espainolak izateaz oso harro daude, eta frantsesak, zer esanik ez, frantsesa izateaz oso harro daude, ezta? Baina nahi izan dute, historian 1000 teoria azaldu izan dira, euskaldunak desagertu egiten dira. Hor, mendian eta basoan eta bizi ziren olako Basajaon eta Mari eta olako mitologia bazuten, hizkuntza ere ezin zuten ukatu, baina inola ere horretzeoen herri kohesionatu bat edo etzeoen identitate bat. Eta identitatearen gaia gaur egun ikeragarrezko garrantzia du. Historiak ere bai, baina identitateak ere bai. Eta edozein proiektu etorkizunera begira egiteko, izan behar barin badu proiektu irikia, demokratikoa, parte hartzailea,
gizarte zibila funtzean dagoena, nahi eta nahi ez identitate horren garapenatik etorri behar du. Gero, hitz egin dezakegu, kulturanistasuna aberaz bide bat da. Hau da, gaur egun askoz gehiago, gaur egun ez hizkuntza bat, hitz egiten dugu, 2-3 hizkuntza eta batzuk ere 4 hizkuntza hitzen ditugu. Baina hori nolabait da, zure propioaren inguruan aberaztu egiten duzuna, ezta? Eta nik uste dut euskaldunok hori gorde behar dugula. Bueno, Beini, badakigu gainera euskararen jatorria beti misterio bat izanen dela, baina badakigu agian antzinatasun hori baino garrantzitsuagoa izan daitekela euskararen jarraipena, ez? Eta desagertzaren ez duela desagertzeko nahiz eta zaila izan duen bere bidean, zailtasunak izan ditu desagertzear egoteko momentu baten ere egon delako, baina esanguratsua da, ez? Hainbeste mendetan. Mitxelenak esaten zuen, ez? Euskararen misterioa edo euskararen funtsezko bertutea edo ez dala bere antzinatasuna, hau da, euskara noizkoa dan, baizik eta nolatan bizirik iraundu duen gaur egun arte. Eta bizirik iraundu du etenik gabe. Badakigu euskara aintzinarotik hemengo hizkuntza dela, ezta? Eta iraundu oso arazo eta oso erronka zailei aurre eginda. Atorkizunako proiektu baterako ez da beti hizkuntza erabakigarria, baina gure kasuan, Euskal Herriko kasuan, Nafarroko kasuan, badakigu euskaraz hitz egiten zala eremu honetan, bai iparraldean, bai Xuberoan, bai Nafarroan, Bizkaian, bertan sortutako hizkuntza bada, oso aintzinakoa, baina agian ez da hori edo hori bakarrik garrantzitsuena. Garrantzitsuena da bere prozesua, eta gaur egun arte iraun izana. Naiz eta historiarekin lotuta, hizkuntzak ere sufritu izan duen konkistak, bortxakeriak, debekuak, etengabe. Amaitu nahi izan da, ezabatu nahi izan da herri honetan bere hizkuntza propioa. Eta ez dute lortu. Beraz, gaur egun euskaraz ari gera. Eta euskaraz ari gera gainera, ez modu kolokialean o modu lasaian, baizik eta euskaraz egiten da maila zientifikoan, maila akademikoan eta edozein maila komunikatiboan ere. Orduan, gaur egun arte bizirik iraun ez ezik, gaur egun tresna guztiz eguneratua eta gure gizartean bizitzeko tresna bat daukagu. Euskararen jatorria ez dakit noiz baiten jakinen dugun, baina zuk euskara noiz ikasi zenuen. Zure ama hizkuntza da, ala ez, norekin ikasi zenuen, nork irakatsi zizun? Seguru pertsona bakoitzaren bizitza eta hizkuntzarekiko harremana bakoitza mundu bada, ezta? Ni Basarri batean jaiotakoa naiz. Eta 1953an. Gerra pasata, eta bar. Frankismo garaian. Geroxeago. Bukatuta. Baina, bai, frankismoa bete-beterik, frankismo ondorengo bete-betereko garaian, ezta? Orduan, Basarriko hizkuntza, noski, euskara zen, ni baino zaharragoak anai arrebak ditut, eta haiek eskolaratuak eta ziren, haiek gaztelaniaz egiten zuten, ni txikitatik noski ez nuen egiten, baina, kurioski, gaztelar bat, Salamankako gizon bat azaldu zen Basarrian, bera funtzionarioa zen herrian, Hernanin,
eta nolabait eskatu zigun lekutxo bat, baratza txiki bat eta jartzeko, eta orduan hortiz sortu zen nolabaiteko harraman estu bat, ni mutiko koskor bat nintzen, oraindik eskolara joan gabe. Orduan etxeko giroa pixka bat kezkatzekoa zen, basarria zen, baina basarriko jendeak oso esperientzia txarra zaukan, oso esperientzi bortitza zaukan, administrazioaren gana jotzeko momentuan, ez dakit, nolait, administrazio orokorrean harremana zaukan guza guztietak, medikoarekin edo, basarritik kanpo ateraz behar zuten momentuan, derrigorrezkoa zaukaten euskara jakitea. Orduan, beraientzat oso garrantzitsua zen euskaraz jakitea bere seme-alabek, ezta? Eta paper hori bete zuen justu elemento gaztelar honek, etxeko bat bezala onartuta zegoena. Orduan ni 6 urtekin hasi nintzen eskolara eta jadanik gaztelaniaz banakin. Beraz, eskolan ez nuen olako oztoporik izan, gaztelaniaz ematen ziren eskola horiek jarraitzeko, nire inguruko basarritarrak desente okerrago edo pasatu zuten. Alde hortatik. Zu bai derrigortuta egon zinela gazteleraz ikastera? Bai, baina ez zen... Esan edut eskolan. Bai, baina ez zen trauma bat izan niretzat. Nolabaiteko prestakuntza bat umetatik banaukan, justu gertakizun hori esker. Eta 17 urtekin, bai, 17 urtekin jada, apenas ez nuen euskaraz egiten. Eta etxekoak euskaraz egiten bali mazuten ere, nik gaztelaniaz egiten nien. Eta hori, nire buruan ez zegoen horrelako zari, nire lagun guztiak gaztelarra ziren, gaztelarrak, edo euskalduna bali mazian ere kuadrilan eta jolasetan eta beti gaztelaniaz egiten genuen, eta gure kaleko hizkuntza gaztelania zen, eta ia erabat desagertuta zegoen nire burutik euskaraz da. Ikasketa prozesuan 17 urtera iritsi nintzanean, hor Burgoseko prozesua edo gertatu zen. Arek gauza asko mugitu zuen gizarte mailan gure herrian, horrek bat egiten zuen ere nire gizarte problematikako piste edo interesaren piste horrekin, eta konbentzituta nintzen, nirekin oso joku traketsa egin zutela. Nahiz eta niretzat ez izan trauma bat, ni manipulatuta sentitu nintzen momentu hortan. Eta bai, herri mailan sartutan egoan, kultura elkarte batean, mendiko elkarte batean, eta herri mailako bizitza egiten nuen, ezta? Baina geroztik inplikatu egin nintzen erabat euskararen munduan. Batez ere euskalduntze eta alfabetatzearen munduan. Ikasi nahi nuen euskara. Horretan eragina handia izan zuen irakasle batek, klasean saiatzen zalako euskalduntasunaren baloreak eta esplikatzen, mendira joeten ginen berarekin, eta mendian ere euskal kantak, eta euskal mundua deskubritzen hasi nintzen, ezta? Eta hortik, sartu nintzen lan mundura, jakina, basarritik etorrita, ez neukan aukera karrera luzea egiteko. Eta orduan lan munduan sartuta, 15 bat urte dola egin nuen industria mailan, ezta? Lehendabizi oso behean, baina nik ikasketa teknikoak eginen dauzkan, eta gero bulego tekniko batean sartu nintzen, eta bulego tekniko horretan delinante bezala aritu nintzen, makina herramientaren munduan, eta noski harremanak eta lantegiko giroa ere erdelduna zen erabat. Guztiz, guztiz. Eta 25 urtekin etorri zitzaidan aukera AEK-an, oraindik AEK existitzen etzanean, gau eskolan munduan eta euskalduntze eta alfabetatzen munduan salto bat egiteko. Behar zuten persona dinamiko bat, edo persona bat mugitua, edo
gai izana gauzak antolatzen eta hori, eta proposatu zidaten, eta salto eman, utzi nuen lana, eta sartu nintzen euskaltegien munduan. Euskaltegien munduan, aukera izan nuen, bizitzeko ja beste ikuspegi batetik, antolatzaileen ikuspegitik, eta erabat militantzia zan mundu batean sartzeko. Hori zan nire bizimodua, eta euskaltegiak sortu, herrian, Donostian, hiru euskaltegi handi sortu genituen, eta giroa ere horrelakoa zen, ezta? Hor eman nituen urte mordoska bat, hori aprobetxatu nuen gradu ondoko bat egiteko, eta orduan arlo teknikoan ikasitakoak ez ziren aplikagarriak hizkuntzaren munduako, eta berziklate handi bat behar izan nuen, zen nire bizitza akademikoan sekulan ez nuen nik alfabetatzeko klaserik edo, ez nuen euskerazko ez idatziz ez testorik eta ezer ikusi. Eta nolako izan zen hori? Pixka bat gogorra. Nire egokitu zitzen bastante gogorra. Batez ere teknologiatik gramatikara salto handia dagolako, ezta? Orduan gramatika eta hizkuntzaren funtzionamentua ez ezik didaktika aldetik eta metodologia aldetik ere gauza desente ikusi behar izan genuen, eta gero aplikatu ere desente egin behar izan genuen. Baina, moldatu nintzen, eta 50 urte arte edo mundu hortan ibili nintzen buru belarri. Beti konbentzituta herri honen etorkizuna euskerak edo euskararen mundutik, euskararen ikuspegitik zuela esplikazioa, ezta? Nola egiteko, euskalduna da, euskaraz egiten duna, eta herri hau lortu izan bagenu mundu guztiak euskaraz egitea, herri honek bere identitatea izango zuen, euskalduna izango zuen, eta aske izateko aukera izango zuen. Baina denbora pasata konturatu nintzen hori ez zela nahiko. Ikastola munduan lana handia eginda, AEK-an eta euskaltegi munduan lana handia eginda, korrika egiten ere buru belarri sartutan nengoen, koordinatzailea izan nintzen 3-4 korrikatan, eta horrek eman... Bai, baina horrek eman zidan ere Euskal Herri osoko ikuspegi bat. Zen aukera izan nuen Bizkaian lan egiteko, Nafarroan, Iruñan, Arturo Kanpionekin eta lan egiteko, iparraldean ere Baionakoekin eta lan egiteko, eta orduan ere Hernaniko mundu hori ere zabaldu egin zen. Eta pixka bat konturatu nintzen ere, dudik gabe herria euskalduna da, eta euskalduna izaten jarraitu behar du, herri hau izan nahi bari madu, beste herri bat izan nahi bari madeu, beste kontu bat izango da. Baina herri honetarako proiektu bat bari madago, herri honetako proiektua euskalduna izan behar du, nahi eta nahi ez. Baina askatasun hori, zuk amazten desunak, askatasun hori ez da tor automatikauki jende guztia euskaldun izateagatik. Hor, egon daiteke garapen kultural bat, eta egon daiteke identitatearen arloan garapena. Falta da garapen politikoa, eta garapen politikoak ekarri dezakeen garapen ekonomikoa, garapen strukturala, gizarte baloretako garapena, eta bar. Lehendik ere nun historiari buruzko irakurtzea eta gustatzen zitzaidan, baina inoiz ez nun oso ondo kokatzen Euskal Herriaren historia esplikatzen zitzaidan bezala. Sumatzen ditun hutsune handiak zaudela. Etxean gerra zibilari buruz hitz egitea tabua zen, baina... Buko askotan bezala, ez? Nire bizitza da oso arrunta, ez da nire etxeko bizitza, nire bizitza naturala oso normala da. Eta orduan, bai, gerra zibilari buruz eta zertxo bai, noiz bai, ateratzen zen, ez da?
baino etzan erabiltzen zen gaia edo hitz egiten zaia gurean, ezta? Gerra karlistak eta lako gauzak ere, atzeran gehatzen ziren, ezta? Baina, historiari buruzko, Martin Ugalde edo, horrelakoak irakurriz, beti hitz egiten zen 7 probintziaz, ezta? Eta beti hitz egiten zen, betidanik gertatu izan balitz, betidanik izan balitz ere, 7 probintzietan banatuta herri hau. Eta probintzia horiek erabat autonomoak edo independentea zirela esate zuten. Eta noi sortzen da herri hori, herri bezala sortzen da foruekin eta beste estaduekin hitzarmenaren foruak, lurralde foruak eta horiekin sortzen zira herri. Eta nahi ez zidan kuadratzen. Zitzaidan kuadratzen, zen hitz egiten duzu Barandiaran, eta hitz egiten duzu Eguren, Arantzadi, eta pixka bat antzinatik dagoela herri hau hemen, eta esatezu, ordutik euskalduna baginan eta ordutik balima ginen lurralde honetan, nola sortzen da herria gerra karlistetan, ze dago tartean, eta orduan deskubritu nuen Navarralde. Eta Navarraldek ematen zuen mezua, egiten zuen historiaren azterketa, etenik gabeko, historia jarraitua zen, eta hor aurkitu nuen aintzinaroa, erdiaroa eta modernidaden artean herri bat bazala. Eta herri horrek bere erakundotze politikoa, ekonomikoa bazuela. Eta horrek ematen dizu pista, hori dena eskutatu egin badigute, eskutatu digute oso garrantzitsua delako. Ze koiunturala izan bali mazan, jakingo genuen. Eskutatu zuten hori gune konkretoa eta garrantzitsua delako. Beraz, garrantzitsua bali da aztertu behar dago. Eta hor konturatzen zera herri hau badela, existitzen dula, eta gainera badaukala jarraipen bat, etenik gabeko jarraipen bat, aintzin orotik gaur egun arte. Eta gainera, historia oparoa da. Gurea harro egoteko historia da. Naiz eta batalla gehienetan, gudaldi gehienetan, galtzaile izan gehan. Baina bizirik gaude. Bizirik gaude eta ez zaigu oraindik joan, edo desagertu, bizirik jarraitzeko, herri bezala, bizirik jarraitzeko gogoa. Beraz, hau herri bizia da, eta nik uste dut harro egoteko moduko herria dela. Bukatzeko nola ikusten duzu euskararen etorkizuna? Euskararen etorkizuna lotua dago herriaren etorkizunarekin. Eta herriaren etorkizunarekin esaten dut, herriaren etorkizun politiko, ekonomiko eta estaduarekin. Espada lortzen berriro kohesio bat, nazioa balorean jartzea, nazio horrek behar duen estadua balorean jartzea, eta ez balima da lortzen gure burua gobernatzeko erabateko askatasuna, ez dugu lortuko hizkuntza horretan izatea herri hau. Zeren oztopoak etengabekoak direla. Etengabekoak dira. Eta orduan, bai, bizi irauteko bai, baina bizi irautearekin ez dezu irabazten. Irabazien behar da. Eta batalla hori ez da ematen bakarrik hizkuntzaren arloan. Hizkuntza berak ez dauka potentzialidade natural bat gizartea aldatzeko. Gizartea kohesionatzeko, gizarte irudi bat egiteko bai, baina estadu bat hori baino desente gehiago da. Hori ere bai, hori barruan egon behar du, nahi eta nahi ez. Horrek ematen diolako nolabaiteko marka bat, baina herri honek etorkizuna balima dauka, etorkizun hori izan behar du osotasunean. Eta osotasun horretan bat da hizkuntzarena. Bestea izan daiteke erakunde politikoarena, eta munduan nolabaiteko herri bezala agertzeko bitartekari eta erakundeekin. Ikusiko dugu zer gertatzen den ba. Ez dakit ikusiko dugun, baina espero dut horrela kontatzea etorkizunean guregatik. Ni esker Beini.
Ongi izan eta nahi duzuna. Mila esker zuei eta nahi duzuen arte, hemen daukagu txokoa eta zuen bizitaren zai. Eskerrik asko. Zuei. Eskerrik asko Zubiarte saioan gurekin izateagatik, mila esker, ongi izan eta beste bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.